Honek ze esan nahi du? Honek esan nahi du hizkuntza bat erabiltzen dela ikasgaien zati bat irakasteko eta beste hizkuntza erabiltzen dela ikasgaien beste partea irakasteko. Beraz, hizkuntza A doa erdiarekin edo ikasgaien parte batekin, hizkuntza B beste partearekin. Beraz, hizkuntzak ez dira nahasten, behintzat ez da komeni nahastea, eta hizkuntza ikasgai arteko lotura hau normalean urte akademiko guztian zehar estable mantentzen da. Beraz, horrelako adibide moduko bat jartzeko, pentsa ezakegu Euskal Herriko Eskola Herrian daukagu eskola batean, elegiduna, hizkuntza erabiltzen, irakasle batek irakasten du adibidez matematika gaztelaniaz, eta beste irakasle batek adibidez euskeraz, geografia edo historia. Han izkinan daukagun hirugarren kasu hori, ez genuke izango, ez dira erabiliko bi hizkuntza klase berbera emateko, eta printzipio honi deitzen zaio ikasgai bat hizkuntza bat arau. Beraz, ez da hizkuntza artean aldatzen, ikasgai berean, ikasgai arteko klase elebakarren artean baizik. Beraz, esan bezala, lehenbiziko bi egoerak aproposak izango lirateke eta azkenekoa ez. Zergatik, zein izango zen aragoren oinarria edo arrazoia? Honen atzean dagoen beldurra edo uste intuitiboa hizkuntzen nahasketa txarra izan daitekeela eta ikasleak eta euren ikasketak kaltetu daitekeela. Beraz, erabakitzen da hizkuntzak ez nahastea, irakaskuntza eta ikaskuntza ez kaltetzeko, baina honek ere badauzka beste eragin batzuk, adibidez, ume batek ikasten baldin badu matematika gazteleraz eta ez euskeraz, ikasiko du nola esan raíz kuadrada edo al kuadrado, baina ez ikasiko nola esan behar den kontzeptu hori beste hizkuntzan, eta horrela ikasgai guztiekin. Batek esango luke, horrelako zutabe edo oinarri garrantzitsu baldin bada hizkuntza elegidunarena ikasgai bat hizkuntza bat arau hau, izan beharko lukela nolabaiteko oinarri zientifiko bat edo ebidentziaren bat nonbait. Orduan, goazen pixka bat ikustea zer dakigun honen inguruan pixka atzera begira, orain arte egindakoaz. Beraz, zer dakigu ze ondorio dauzka hizkuntzak nahasteak, ez? Alde batetik daukaguna da testuinguru esperimentala, BCBL-ko tokietan, edo universidadeak, edo zentru diferentetan, egin diren esperimentuetan, badakigu hizkuntzak nahasteak badauzkela eragin batzuk. Adibidez, hitzak prozesatzean, hitzak aurkezten bali baizkigute eta guk hitz horietan erabakiak hartu behar bali baitugu, motelagoak gara hizkuntzak nahasten bali baizkigute. Hitz egiterakoan ere hizkuntzak nahastuz, hitz gutxiago, motelago eta akats gehiagorekin esango ditugu hizkuntzak nahasten bali baitugu. Hala ere, argitu behar da, hau dena dela testuinguru esperimentaletan, hau da. Motelagoak izan nahi duena da milisegunduko diferentzia batzuekin, eta akats gehiago da portzentai txiki batzuekin, baina, estatistikoki, esanguratsua da. Honekin alderatuz, pixka bat kontrastea ikusiz edo, ikusi ezakeguna da gizarte elebidunetan, gurean bezalakoan, hizkuntzen nahasketa honek ez digula kaltetzen baizik eta oso ohikoa dela. Gunero ikusten dugu, danok ni barne eta ziur gozuek ere, lagunekin hizketan, hizkuntza batetik bestera mugitzen garela beldurri gabe, txikitatik ikusten dugu ume txikietan naturalki azaltzen den fenomenoa dela, eta gaina beharrezkoa daukagula mekanismo hau, ze oso ohikoa da ni baldin badago hitz egiten lagun batekin, euskeraz, gero dator beste lagun bat, ez dakila euskeraz, orduan aldatu egin behar gara, kontestura egokitu egin behar garela, mekanismo hau beharrezkoa daukagu, ze gure kontestuaren beharrak edo exigentziak diferentek izan daitezke. Orduan, hau dakigu, hau dira eraginak, nahasketaren eraginak, baina batek izan dezake, eta zein da honen eragina ikaskuntzan, ez? Badauka inpakturik guzti honek. Tamalez, orain arte bintzat, inorrek ez du frogatu, honek eragin badaukan ikaskuntzan edo irakaskuntzan, eta harritzekoa da bintzat jakinda, leheno azaldu dizuen arau hori nahiko komuna dela jakinda mundu guztian zehar. Orduan, guk esan genuen, frogatu ezagun. Ea zein den eragina, hizkuntza nahaste honen eragina, hizkuntza formalean. Hortarako hartu genituen euskara gaztelania elebidunak, danak helduak, 18-25 urte bitartekoak, eta irakatsi genizkien kontzeptu berri batzuk. Objektu berri batzuk, sekula ikusi zituzten objektu batzuk, eta 40 objektu identikan erdia irakatsi genizkien hizkuntzak nahastuz, eta beste erdia irakatsi genizkien hizkuntzak nahastu gabe. Eta gero ingenuna zen, konparaketa bat, ikusi nahastuz ikasi zian erdia eta nahastu gabekoa,
konparaketak egin genituen bai neurketa objektiboetan, hau da, eskoletan ikusi daitekeen azterketa objektiboaren modukotan, eta baita burmuina sortzen den aktibitatearen inguruan, hau da, neurketa neurofisiologikoetan. Beraz, ikasi zuten, hor ikusten diren, adibidez, hau da objektu bat, hau ikasitako objektu erreal bada, ez da ezer, ez zuten sekula ikusi, guk asmatu genuen, eta horri eman genion esan nahi bat. Esan nahi eman genion, adibidez, hizkuntzak nahastu gabe, ezkerra eran dakazuen zutabe hortan dakazuen definizioekin, adibidez, esan genion, hau, que es una prenda de ropa de invierno y que se pone en las manos, beraz? Beraiek ikasi gatzuten ezan, objektu hau zela eskularru moduko bat. Eta beste batzu diri, eskuinan dakazuen bezala, eman genizkien definizio berdinak, baina bat euskera eta beste gaztelania, berdinak. Es una prenda de ropa de invierno, eta eskuetan jartzen da. Bietan, ikasi behatzen azan, eskularru moduko bat zela, baina berriz hori jokatzen hizkuntzen asketarekin. Gero, lehenbizi hori ikasketaren neurketa, azalduko ez den lehenbizi, neurketa burmuinaren aktibitatearen neurketa. Dakigun gauza bat, burmuinekiko da, burmuinak bi elementuen arteko erlazioaren indarraren arabera erreakzioak diferentea dauzkala. Honek zesan nahi du. Guk aurkezten bali maizkiogu bi bikote hauek gure ikasle bati, elukela berdin erreakzionatu behar. Zergatik, lehenbiziko kasuan, ondo ikasi bali madu behintzat, hor ikusten ari dena da bi eskularru. Ez da ikasi duen berria eta berak ezagutzen duen eskularrua. Bigarren kasuan, eskularruko moduko bat eta erlaziorik gabe erlaziorik ez daukan beste objektu bat. Beraz, ondo ikasi bali madu, bi baldintza hauen artean diferentzia bat egon barko zen burmuinaren aktibitatean. Bakigolako, hori dela horrela dela burmuinean. Orduan, hemen ikusiko ez duela da, burmuinaren aktibitate elektrikoa hizkuntzak nahastu gabe ikasi ziren objektuekiko. Hor ikusten duzue, nola burmuinaren erdi atzekaldean, gorrixka naranja kolore horrekin, honek esan nahi du bi balintze artean bazegoela diferentzia. Hau da, ikasi zutela. Ez dela berdin ikustea, ikasi zutela eta gero eskularru bat, edo ikasi zutela eta gero kalkulagailu bat adibidez. Hizkuntzak nahastu gabe ikasi ziren objektuekin. Beste aldean, daukagu konparaketa berdina, baina hizkuntzak nahastuz ikasi ziren objektuekin. Hemen ikusten dugu ere diferentzia badagoela, ikasi zela, baina burmuinaren erreakzioa ez da indezberdina. Ikusten da hori iska ez zelakoa, horrek esan nahi du diferentzia ez dela handia, bi balintzetan. Beraz, esan genezake, kasu batean, beste baino diferentzia handiagoa dagoela. Honekin ateratzakegu lehenbiziko ondorioa, ezta? Burmuinean, hizkuntzak nahastu gabe ikasitako kontzeptuak sendoagoa agertzen direla dirudi. Baina, nemez ikusi ezagun, hori baino garantzia handiagoa, guretzat, azterketa objektiboa. Zein den parte hartzaileei eskatuta, esaguztu ez zein den ikasi ez zuen objektuenen esan nahia, eskatuta ea zeinen ondo egiten dute. Hortzarako, esan genien, mesedez, baloratu batetik zazpira, zenbateko erlazio baten bi objektu hauek. Eta eman genizkien, berriz, berdinak ziren bi objektu, hau da, berriz eskularrua, eta ikasitako eskularru berri hori, gertuko zerbait, hau da, ikasitako eskularru hori, eta gero bufanda bat, hori neguko prenda bada, baina ez da eskuetan jartzen, eta guztiz erlaziorik gabe zegoen beste objektu bat. Eta, batetik zazpira, esan mesedez, zeinen gertuko diren bi objektu hauek. Hemen ikusten ez duena da puntuazioa, eskalan, zertik zazpira, eta hiru taldeak dira bi kontzeptu berdinak zirenean, gertukoak eta erlazio gabekoak. Zutabe grisa, nahastu gabe ikasi zian kontzeptuak, eta zutabe more urdina nahastuz ikasi zian. Ez dago diferentziarik. Berdin ikasi zian, eta ez dago alderik inolako balitzetan neurketa objektiboa danean. Beraz, esan bezala, burmuinean, adibidez, badirudi sendoago hartzen dela bat beste baino, baina neurketa objektiboan hizkuntza nesketak ez du kontzeptuen ikasketak kaltetzen. Eta aurkikuntza berdin honekin, badazkagu ere beste bi artikulu, berdina erakusten duguna. Beraz, bi hauekin batera, esan genezake, prozesu neural desberdin baten ondoren, egenuke esango okerrago edo beto bezik eta desberdina dena, ikasketaren produktua berdina dela, kasu bietan. Piskat, atzera begira berriz ere, esan duke, zutabe honen oinarri zientifikorik behintzat ez dugula aurkitu zen. Eskolan burmuina neurtzen ez dugun bitartea, bezik eta neurketa objektibo horrekin bakarrikan lan egiten baldin badegu,
ba ez dugu lekusten atzerapenik nasketa honekin, bezik eta prozesu diferente baten ondoren ikasketa berdin bat lortzen dela. Eskerrik asko. Objektiboak zenbatzen lortu dituzu? Claro, hori da, esan behar da baita, ikerketa arlo hau oso berria dela. Hasia eken gauza oso simpleak eta gauza oso erraz neurtzeko gauza berbera askotan. Egia da, neurtu dugu guztia momentu honetan da momentu berdineko. Urrano pausua, eta hori da, hortan ari gara momentu honetan dela, lehape luzera zer mantentzen den hobetuz. Azkenen bi gauzak izan daitezke, gauza bat esfortzu hundiok ikasi bali badizu, agian momentu okerragoa da, baina gero denbora luzera azkenen igual hobeto mantentzen da, edo kontrakoa, izan bali bada oso kostata, igual azkarrago galtzen da. Justo horrekin ari gara momentu honetan, ikusteko ber zein den ikasketa erreal hori horren eragilea. Vale, eskerrik asko. Zuri.